ondo ikusita dagona da 18 urte bete ikasi izazu zerbait eta gero lan egin, ez? Nik ikasi nahi nun, ez da behartu diatela ikasten, ikasi nahi nun. Orduan pixka bat aurten izan da proiektua behin ja ikasi ondoren guazen saiatzea, ez? Horregatik hartu eta aurten ja serioago. Musikara dedikatzearen asuntori bai dago nire buruan. Horregatik nago maketa lehiaketan, ez? Azkenean sariak bai ematen dizute bultzatxo bat zure proiektua pixka bat aurrera gora emateko. Ondo pasatzean ator, bai, baina baita nire proiektua beste seriotasun puntu batera eramatera ere bai, ez? Eta gaur egun oso zaila da dirurik gabe, ingresu minimorik gabe horrelako zerbait aurrera ateratzea. Bai, urduri pixkat bai. Bai, ez dut gezurrik esango. Azkenean, saria handia da. Eta saria ematea lortzen baldin badet, badakit gauza asko aldatu egingo direla. Edo behintzat nire proiektuan edo nire musika ibilbidean aldatzeko gogo hori izango dutela, eta bai ez gogo bakarrik, baina baliabideak, ez? Orduan bai nago urduri, ondo egin nahi dutelako. Bakarlari bezala aurkezten naiz, azkenean nire proiektuak osatzen dituen abestiak nik idazten ditutelako, ez? Taldeak beti daukat ondoan, azkenean beraiek lagundu egiten didatelako ere bai abesti hauei beste puntu bat ematen eta abesti hauek osatzen, ez? Ez nintzateke ni izango, ez nintzateke orain maketa lehiaketan egongo beraiekin izango ez balitz. Proiektu berria da. Bueno, ez da hain berria, duela 2018an atera nulako EP antzeko bat, ez? Baina ez nion garrantzirik eman, ez nun seriotasun ez hartu, ez nekilako honetan jardun nahi nun edo ez. Urte bete nijoa eszenatokian benetan. Zenbat bolo? Ez asko. Nik lehen beldurra nion pixka bat, ez? Azkenean nahi beste artistekin elkarlanean aritu nahi zen beste proiektu batzutan etzianak nerean. Urduri jartzen nintzen, etzielako nera bestiak, ez? Baina orain nire proiektuarekin eszenatoki batera egotzean daukaten sentsazioa oso ona da.